Bueno, ongi etorri guztioi, hemen gaude ondoan dote saioan Durangaldeko telebistan. Bueno, ordu batzuk barru, martxoak 8 izango da, eta, bueno, egun horretan, hau da, bihar konkretuki, egun gogorra izango da, martxoak 8 ez dakite ondo esan da baldin badago ospatzen dela, baina, bueno, errebindikatzen da, aldarrikatzen da, martxoak 8 eta gainontzeko horren inguruan dijoan guztia, ezta? Durangoko martxoak 8 plataformako bikide dekoguz, ditugu gaur hemen saionetan, Arrate Erdoiza eta Isabel Iraurgi. Haupa, zen moduz? Haupa. Dena ondo? Ondo. Bai, ezta? Bueno, prest edo zer? Bai, claro. Prest, ja? Bai, prest. Ordu batzu bakarrik. Desaparkatu? Eta gogotxo. Eta gogotxo baita ere? Bai. Zer suposatzen dago? Biharko eguna zuentzat? Lan asko egin ondoren, zozer ikusteko modu batez, edo kalean ikusteko kapasa garela. Guk bizibleagoak izatea, ez? Bai. Kalean gaudela izatea, eta bueno. Egun gogorra izango da, gauerdian hasita gauza asko dituzue programazio. Helburua da kalea betetzea gure aldarrikapenekin. Ustetan jata zu episok etorri zana ona, zuk zemat urte dituzu? 19. Hastie. Zuk zemat urte dituzu? 63. 63 egingo ditut aurten. Bueno, eta gau, zuen artien, claro, generazio desberdinak zari, ez? Desberdinetakuek zari, ez? Zu ziurrenez gauza asko ezagutu izan duzuz, baina beste era batera, eta zure kasuan Isabel, claro, urte gehiago dituzunez, imaginatzen dut gauza gogorragoak edo desberdintasun gehiago ikusi dituzuela edo dituzula gizartean, ez? Bai. Orain baino, ez? Bai. Horregai, parkatu. Ni sartu nintzenean mundu honetan, irakaskuntzat sartu nintzen, eta parean aurkitu nuen emakume bat oso emakume jatorra eta oso jakintzua zuena honetaz, eta poliki-poliki joan zen gauzak esplikatzen da saltzen, eta momentu aretan nik ikusten nuena zen feminista ziren, como el koko edo lako zerbait, ez? Txartu ikusten ziren. Bai, zan Mari Jose Urrozola, zan niri pizkatxo bat bideratu ninduena mundu honetan, eta zan emakume bat asko zekiena, filosofiako irakasle bazan, eta Bizkaian zan hezkuntza sailan Hezkidetzako lehenengo mintegiak antolatu zituenak, ez? Orduan formatu gintuen oso era positiboan eta oso era zabalean, pizkabak eta era gozo batean, ez? Eta poliki-poliki joan ginen sartzen, eta pizkatxo bat genituen mito guztiak, eta goiti bera kentzen, eta nik emakume hori estimua handian daukat. Ella ez dago gure artean, baina izan zen, nik uste Bizkaian izan zela irakaskuntza munduan da referente bat. Referente bat. Bai. Eta zu betidanik ikusi izan duzu honen gainean jarraipen bat edo, horretan egon behar zinela? Bai. Bai, betidanik? Bai, igual momentu baten gutxiago egin dut, baina bai, ze ikusten duzu. Igual nire lanean ez da izan beste... Ez duzu somatu zuen lanean besteko desberdintasunik edo... Desberdintasuna ez, baina bai ikusten zenuen inguruan. Eta gehien bat igual, nik uste gu izan ginela generazio bat izan garela bapatean sartu ginen esparro guztietan. Etxean geunden, etxetik kalera joan ginen, lanera, pasatu ginen ente pribatutik publikora. Eta orduan dana batera egin genuen, ez? Eta hor, guretzako talka handia izan zen. Eta poliki-poliki hor gaude. Zure kasuan desberdine da, ez? Gaztia guzara. Abantai gehiago dituzu, baina beste batzuek zuratzetik egon diren beste emakume batzuk
hor lanean egon direlako, hori landa, azken finean hor gainean egon dira, eta azkenean gauza asko lortu izan dira, hori azken finean urtie daukagunak, horretan egon behar gara eta jazta, ez? Baina zure kasuan galdera bat egin behar notzun bai. Zuk desberdintasunik ikusten duzu? Bai. Zu ikasten zaude, imaginatzen dut? Bai. Eta somatzen duzu desberdintasunik? Bai, guztiz. Bai? Bai, desberdintasun asko. Pilo bat, azteko apura eta azarretzen doztan asko edo da, azteko gula askotan erabakitzeko gaitasunik edo, ez? Emoten dagoela baietz, baina gero konturatzen zaila ezetz, zure ahotsak batzutan estekola indar bardine, eta azkenien egunerokotasunean oso azarretzen eta uste dut ondinon egia da aurrera pauso asko emoten dugu zela, baina asko egiteko dauela be bai, eta horregaitik bihar batuko gara horretarako be bai. Zuizabi entzuten diozunean honek dioena, arratek dioena, zer deritzozu, Pues horrela dala momentu honetan, bai, nik uste dute gainera momentu honetan movimiento feminista ez, baina gizarteko egoera pixka bat dago planto, ez? Batzutan ematen di impresioa atzeragoa zela momentu batean, ez? Igual da momentu bat gelditzeko eta, reflexio txiki bat egiteko edo handi bat eroso zer, bai. Gauza asko planteatu behar dira, ez? Zer gainean, esaterako? Ez dakiz, zer momentu honetan zalantzan jartzea abortuaren legea, pues es que ematen du, a ver, kontuz, zertan ari gara, ez? Eta berriro, krisia dara eta ez dela, errezena eginda, ez? Emakumeak izik gelditzen badiratzea, horrelako gauza ja pentsatzen zenuena zirela nire birraitonarenak, sorpresa, ez dira nire birraitonarenak, ez que dira momentu honetakoak, ez? Eta pixka bat gelditzen zara, laretzen zer egiten egon gara, non baita hanka sartu dugu ero zer pasatzen da, ez? Enbesteko lana, urteko enbesteko lana, badirudio ostera ere datozela... Baina, badago sustrai bat, ez? Badago poso bat, baina, igual pixka bat, ez dakit, batzuetan pentsatzen duzu, reflexio bat egin behar dugu, eta esan, egiten ari garena, hori sakondu behar dugu gehiago, eta joango gara poliki aurrera, ez? Claro. Baina aurrera pausurik ikusi izan duzuz, arrateko izan dagoen moduan, ez? Bai, gauza batzuk hobetu dira, baina gauza batzuk hobetu diren moduen beste arazo batzuk agertu dira, bai. Ez, eta adibidez kontsumismoa igual, oindala denpora bat esan egongo bostadarra hauetan, eta gaur egun badau, eta asko dago horren aurrien egiteko orduen, esan duzun moduen aurreratu dira gauzak, baina pilo bat dago egiteko ondinon, eta gugogo askokin gauz, eta sarre, Pasadan urtien, Marisa Barrena gogoratzen dut etorri zela, baina ez dakit zeinekin etorri zen, ez? Baina etorri zirenean aurreko orduak, ez? Martxoak 8ko aurreko orduak izan ziren, ez? Eta gogoratzen dut gero, eta hori galdetu nahi dutzuet, ez? Gero Martxoak 8 izan zenean, lortu zen emaitza, nire ikuspuntutik oso positiboak izan ziren. Durangon baita ere zen nahi dute, jendez gainezka, manifestazioan, emakumezko asko, gizonezko baita ere. Zuek horrela ikusi zenuten pasadan urtekoa? Lorpen bezala ikusi zenuten mobilizazioa edo zer? Nik bai. Itxarote zenuten baino gehiago edo? Bai, ez genuen espero kalean hainbeste pertsona, hainbeste emakume ikustea, ez? Bai. Eta beste alde batetik igez esperoz ginen moduan igual aurten gehiago espero dugu. Igual aurten kontraku ez, espektatibak oso goian dauz eta egoti egurogu gainera, eta espero dugu igez baina ondinon, atzerutzez jutie, baizik eta aurren. Jente gehiago etortzea, eta printzipioz prestaketetan jente emakumezko gehiago egon sarie, jente gehiago beste urtietan baino, edo desioak izan da lan egiteko gogoak eta handiagoak izan diez, edo... Hori, gu komentau dugu, ez dakigula ondinon oso ondo hospitalde asko dauzelako. Eta asambladan zier ikusten dalako igual, Durango izeteko ez dela jente asko, baina egia da, asambladara jente asko ezin izeten dela etorri eta atzetik hospitaldietan sartute dauela. Gero gainera greba ondinon ez da egon orduen greban zenbat jente egongo dan bebai, ondinon baloratzeko dau.
komentatu dugu ez dakigula Ez dakizu ze punturaino... ze puntutaraino dauen jente asko ez, asko ez, baina... Hombre, hau da gai bat asko landu dana, ez? Azken finean, guk bost asanblada nagusiki antolatu ditugu honetarako, baina hau aurretik beste lan badauka, ez? Euskadiko, barkatu, Bilgune feminista, Euskal Herriko Bilgune feminista, oabaz izan prestatzen ja irailan, ez? Orduan berak atera zuen dokumento bat, eta deni eman zigun dokumento bat lantzeko, non hemen agertzen diren, zintzu diren gure aldarrikapen guztiak, ez? Gero, hau hartuta abia puntu bezala, hasi ziren antolatzen herrietan asanbladak montatzeko martxoaren 8, baina aurretik dago ja izugarrizko lan bat, hau landu egin behar da, hau oso dokumento potentea da, orduan hemen gauza asko agertzen dira, eta hori aurretik lan sakon badauka. Gero beste gauza badaia, gure artean hasi garenean batzen, bai, horregon dira momentu batzuk, ez? Baina noiz hasi ginen, Durangon konkretuki hasi ginen urtarrilaren 20an. Eta orduan, egon dira urtarrilaren 20an, 30an, otsailean beste bi, eta gero martxoan, pasadan asteburuan egin genuen bat, kalean, antzoki plateruan, kanpoan egin genuen, hori da, ez? Aurreko guztiak egin dira Andragunean, ez? Baina, klaro, horregon garen guztiok beti bezin zara joan, zezun beste gauza batzu dauzkazu egiteko, baina bai dago kanpotik izugarrizkoa sare badago, eta edozein lan ateratzen bazan, bakoitzak zaukan atzetik bere sare bat lan hori betetzeko, edo lan hori jorratzeko, edo holan, ez? Naiz eta han agertu, ez dakiz zer esan, igual agertuko ginen 40 emakume, baina eskatzetik askoz gehiago daude. Hor egindan, hau da montaje guztia 40 emakumeek ezin dute egin. Orduan, bai da multzoa. Zenbat pertsona garen? Zatea zehazki zenbat diren, ez da erreza. Baina bai asko garela. Bai asko garela. Hor ikusten dut, ez? Horre dakazuen horria, ez? Lurrikara feminista. Zer da? Lurrikara feminista da, 12etan emango dan gauza, aldarrikapen bat edo, eta reibindikatzen dien 5 adarrak eremu desberdinetan kokatuta egongo die. Izango da, ez da manifestazio bat, baina bai da holan, momentu bastante entzutetsu bat izango dela 12etan, egongo dela kontsumoa, zaintza, pentsionistak, ikasleak eta enplegua. Eta orduan nahiz eta sentidu danok beharrezko garela eremu guztietan, bakoitzak bat aukeratu beharko dau, eta kontsumo aukeratu ezkero merkatu plazako atarian egotea eskatzen da, gero pentsionisten kasuan udaletxean, zaintzan kasuan Jose Miguel Barandi Araneko egoitzan, enpleguaren kasuan Francisco Ibarrako gizarte segurantzan, eta ikasleen kasuan institutuan. Gune desberdinak egongo diez, gai horiek tratatzeko. Baina danak batuko dauz lanari batek, eta arian zier jungo die errebindikazioak, errebindikatu nahi dugu zen gauzak eskegita, eta danak batuko gara. Duan, 12etan izango da. 12etan, aipatu izan duzuzen, eguerdiko 12etan. Leku desberdinetan, ez? Hori da. Egongo dira hori 5 gune, eta 5 gunetatik joango gara batzen. Eta bakoitzak aldarrikatuko du, berak ikusten duena. Adibidez, kontsumoaren kasuan, bai eskatzen dena da, egun horretan ez kontsumitzea, ez dendetan, ez tabernetan, ez bakarrik emakumea, baizik gizonak ere ez. Egun horretan ari gara autogestionaketaren baten eredua. Almusua egingo duzuen moduan. Eta Baskaria bebai. Baskaria bebai, Bider musio ikusi dut, eta festa. Eta festa bebai. Hombre, egitaragoen barruan, egitarau azten da gabeko 12etan. Bai, hori bai. Gabeko 12etan ez. Azten da erinago, arratsaldea mural bat eginez azten da, ez? Baina aurten murala non egingo da? Kurutzeako kalean, hor uste jesuitetako... Kurutzeaga eta komentu kalean behian, justo horrezkinan. Kurutzeaga komentu kalearekin batera, hor dagoen horma horretan, bai. Horlako horma bat, hori horma publikoa da, orduan udaletxeak margotu du zuriz,
Eta gero, guretariko batek egingo du... Iazko neskak bestein eban berdinak. Margostuko dago. Usuek egingo dau diseinua. Murala basan urtien arte kaian izan zen, ez da? Hori da. Eta mantentzen da, hor mantentzen da. Oso polit. Eta orduan, bueno, pues, arratsaldean egingo da silueta, bueno, pizkatxo bat margoketa, marrastea, eta ja gabeko 12etan hasiko da margoketa, hori da. Eta ja hortik, bueno, pues horreniko ordu eramango da. Hortik pasatuko gara goizeko 8etan, eta goizeko 8etan elkartuko gara Durangoko hiru puntuetan, Herria Tabernan, Madalena eta Kurutzeagan, eta kaserolada bat eginez Sandra Marina joango gara. Pizkatze bat herria esnatzeko eta, bueno, pues, ja hasi gara eta kalean gaude. Gero 9etan bai egingo da armosu bat, armosu autogestionatua, eta hemen herriko hainbat erakunde feministak edo parte hartuko dute. Eta gozaria egin ondoren, pues, egingo da alako tertulia bat, eta hor parte hartuko dugu pues, aldurreko emakumeak, anderekoak, dafekoak... Eta solesaldi hori izango da Andra Marin? Andra Marin, bai. Bai, azken finean, elkargune bezala edo topagune bezala Andra Mariko izpea ipini du.